Pues momentu hasi gara limoiak eta prestatzen, gero ardoarekin nahazteko, gero ere kanela purba dut abarko diogu. Eta azukre pilo bat. Edo gutxi gora bera 1600 litro izango dira, azte guztian zehar. Limoia... Berrogeta markilo edo izango dira, gutxi gora bera. Limoiak edo fruta bota, ardoarekin nahaztu, azukrea eta kanela. Batzuek egosten dute kanela, beste batzuek ez, hori da kuadria bakoitzaren kontua da. Bai, guk egiten dugu ere, zurra zuria egiten dugu ere. Aurreko belaunaldiak egiten zuen eta guk ere pues, jarraitu dugu itura horrekin. Eta hurrengok ere jarraituko dute, segurena. Egiten da gehiago egiten da. Azkenen urteetan, tinta gehiago eman da, zuria baina. Litro gutxiago egiten dira zuriarenak. Eta jende asko ez daki, zuria dagoela. Egiten dugu bitan egiten dugu bai. Horain, lehenengo aste bururako edo aste arte edo aste azkenerako, eta torren jai herrietarako tanda bat, eta bigarren erdirako bertanda bat, gutxura bera. Zaporea bai, zaporea aldatzen da, hori bai. Baina hori bestea nire txatez. Bueno, momentuz aurten jarraituko dugu azkenengo bi urtetako resetarekin. Ondo joan zitzaigun eta espero dugu aurten ere ondo joatea. Esaten ziguten gauzak eta guk sartu gauza berri batzuk. Eta, bueno. Belaunaldi doala apur bat aldatzen, ez? Edo belaunaldi bakoitzak aldatzen duela apur bat. Eta saiatzen gara hobetzen apur bat. Ba, eta ardauaren arabera ere ba, aldatzen dugu gauza. Eta naski, horren bila guaz, irabazteko berriro.